Arratsaldeon ze moduz, Euskal Herriko 150 urteko historiari gainbegiratu emango diegu gaur Aosaon, familia bateko 3 belaunaldiri esker liburu honetan bilduta, liburu mardul honetan bilduta, Sota familiaren historia, Ereinek argitaratu du liburua. Eugeni Berzabal egilearekin gaude. Eugeni, arratsaldeon ze moduz? Oso Basabiltz, liburua aurkezten, gaur aurkeztuen berezia gainera, Ibai Ganen. Bai. Aurkeztuko da Sotatarren inguruko liburu hau, eta bestak beste aurkezpenean Iñaki Galdos, arratsaldeon. Arratsaldeon. Egon zinen, liburua aurkeztu zanien? Ez nintzen egon. Uste dut, gonbidatu naute bintzat, Donostiako aurkezpen bateako, baina aste pare bat barru izango da, baina oso gustora irakurri dut, eta zerbait idatzi dut liburuari buruz, izugarri gustora irakurri dut. Gaur Iñaki Galdos eta biok programa zuen zierre egongo gara. Aprobetxatuko dugu, gero lakasta dator eta egunerokotasunaren alertzia izan dugula, Iñaki, eta basatoz maira bebai besteak beste esandakue bat historiazaleak bagara, hemen, eta liburu interesgarri honi buruz berba egiteko, eta Eugenio Berzabalekin egoteko tartea aprobetxatzeko. Iñaki, bementxe galde zaile lanak egiten egongo gara. Liburu berezia da, Eugenio besteak beste, familiako artxibategietara hurbiltzeko aukera izan duzu. Bai, lehenengo aldiz, familia hau esaten dugunean gauza asko dago. Esan nahi dut, familia rama asko daude, ez da? Eta horien tarte, bat Ramon Sota Aburto, da? Eta bere familiak bazun, Etxeferdiatik alde egin zutenean, gorde egin zuten zenbait gauza. Gauza asko galdu intzan, baina batzuk gorde egin zian. Eta lehenengo aldiz, izan diten aukera ansartzeko eta murgiltzeko. Así que, privilegio bat, benetan. Liburua mardula da, eta esango dugu, belaunaldi ezberdinetako sotatarrak izango dira protagonista, agian ezagunena, Ramon Sota ipatu dirazu, Ramon Sota Sabino Arana izan zuten apurtxuete harreman hori, baina aitaren gana joango gara bebai, semearen gana bebai, zenbat gauza dauden, alde batetik, familia esan guratxu honen apurtxuet loraldian ondik datorren eta beraztasun horiek guztiak, eurek ontziolan jabe eta zirelako, eta apurtxuet gainbera hori bebai, tartean mendeku bat egongo dalako, pelikula bat izango da guztiz. Bai, benetan. Hor, azkenian 3 generazio dira. Bueno, 3 generazio dira, baina lehenago badaude beste batzuk. Zeren gauzak garbi esan da, sotatarrak ez dira, Ramon Sota Llano ez da zerotik hasten, baizik eta badaude, familian badaude beste batzuk, ez da. Jauntxo batzuk, baina ez jauntxo oso importanteak. Dira jauntxo batzuk, hor Muskiz inguruan bizi den famili bat, eta badute mina txiki batzuk, baina txiki batzuk. Eta badute barko batzuk ere bai, baino txikiak. Orduan, hasieran hor daude ondo kolokatuak. Baina ez daude Bilbon, eta hori importantea da. Eta hauek, Ramon Sota Llano, azken finean Bilbora etortzen da, han estudiatzen du, eta pixkat horra egitzen da, pixkat sartzen da mundu berezi batean. Gauza bat esan beharra dago, zatik ez da bat errerresa momentu batean, danak Ramon dia. Eta Alejandro bai, baina gero Ramon Sota Llano da, Ramon Sota Aburto da, Ramon Sota Macmaun da, eta oraindik badaude beste Ramon batzuk. Eta orduan hasieran banun alako bildur bat jendia aklaratuko zen zeakin, ez da? Baina eta esaten ziaten, nik uste jarri behar zu alako eskematxo bat eta dibujo bat eta pixkat esplikatzeko, baina azkenian ez, nik uste Iñakik esango du gero, baina nik uste azkenian abizenakin Sota Llano bat, gero semia Sota Aburto, eta gestia Sota Macmaun, eta nik uste gauza klarifikatzen diala, sentidu hortan. Eta gero baita ere, aprobetxatu nuen gauzak pixka klaroago aurkizteko 3 zatitan. Eta badirudi lehenengoan Ramon Sota Llano dala protagonista, bigarrenean Ramon Sota Aburto eta hirugarrenean Ramon Sota Macmaun. Eta nik uste horrekin gauza klarifikatuten diala.
Bai, ados nago nik uste oso ondo egituratuta dago, 3 bloke daude, bloke bakoitzean Ramon bat da protagonista, eta bere protagonismoa gainera gauza ezberdinengatik da, egia da beste izen asko ere agertzen direla, iruditzen zait liburu korala da, oso jende asko lehen egon gara komentatzen, ez da, izugarri, Alejandro Sota bat izugarri interesgarria da, ez da, Eduardo Landeta bat, jende asko dago, eta jende pila bat agertzen da, baita ere euren enpresa inguruan da ibilitakoak, eta nahi, adibidez oso deigarria egiten zait, erabili duzu esaldi bat sarri, espresio bat, eta da, Ibarratarrak, Lekerika, Zubiria, Areilza, eta sarri erabili duzun olako apostila bat parrafo bugeretan da, ez dira abizenak, pertsonak dira, ez? Nik uste dut, liburuan botatzen duzun mezuetako bat hori dela, ez? Esan dut, egon ziren borroka guztiak, bando ezberdinetan, baina, bueno, beti txar guztien artean beti dago familia batean ondo portatzen den bat, eta hori, ideia hori izugarri gustatu zait nola islatzen duzun, ez dira abizenak, pertsona dira, segia da, bauren borrokaietan, pertsona asko egon zila, eta familia bereko jendeak oso jokaera ezberdin izan zuela eurekiko, ez? Baina beste alde batetik, da izugarrizko erpinpila bat eskaintzen duen liburu, ez? Eugenio zioen bezala, dago historia, enpresa, grupo baten, emporio baten sortzea, eta gero mendeku baten bidez nola galtzen duten guztia, eta gero berriz ere nola saiatzen diren aurre ateatzen, baina izugarri nik uste dut, niri adiez pertsonalki gehiago interesatzen zait, politika arloan nik uste dut izugarria dela batez ere Sota Llanok izan zuen, agian abertzaletasunaren edo jelkidismoan historia egin denean ez zaio onartu agian Sota Llano bati, bere aportazioa, baina nik uste dut izugarrizko garrantzia duen zerbait dela, artea, kultura, musika, gauza pila bat eskaintzen du. Hasiko gara, bakoitzari berbetan, bestak beste, 19. mende, amaieratik hasiko gara, bestak beste horre gerra karlistak daude foruak galtzen dira, eta liberalak izan arren, neurek sentitzen dute, gure lehenengo pertsonaiak sinistuko du zehozerren galera izan dela, ez da? Bai, eski hor badago mito bat, eta mitoa da karlista foruen alde zeudela eta liberalak kontra, hori ez da egila. Eta areago esango nuke, nik uste Euskal Herrian bazeola, garai hartan, foroak zirela eta bazeola ala konsenso bat. Eta toki batetik bestera, jendeak maite zitun, onartzen zitun, eta respetu ikaragarria zitun foroak zirela eta. Eta orduan, zertzan, nik usango nuke karlistadak izan ziela beste borroka bat, izan zian dinastiaren inguruan, horren inguruan egindako gerra bat. Baina bi gauzak zeharo diferentea dira. Niretzako karlistak izan zian hankasartze bat ikaragarria. Euskaldunok egin duguna. Ikaragarria. Eta gainea ez da izan azken hankasartzea. Beste karlista batzuk ere etorri dira gero. Baina esan dut hori alde batetik. Eta liberalak zian, normal, izan furistak. Izango zian gehiago, gutxiago, jendea dan bezalakoa, baina esan du zian furistak. Eta orduan bukatzen danean gerra, pentsatzen dut ez, gu, zearen gerra azkenean oain, Carlosek galdu du, eta oain Alfonso XII dator. Bueno, konforme, baina gertatzen da Alfonsokin, foroak galdu iten diala, eta orduan, baina zer ikusirik zer duen batek, eta orden, ez nuke izango sorpresa, zatikan, bazetorren alako tendentzi hori, ez da? Baina bai, haizu, baina zer gertatzen nahi da. Eta hoien tartean, Ramon Sota Llano bat da. Botere ekonomikoa, izango da, botere ekonomikoaren isla da, familia hau, ezinbestekoa dana, gero etorriko den nazionalismoa ulertzeko bai, nazionalismoa ematen dioten babes hori, mende hasieran geratuko gara, gerran guztia galduko duelako, baina ez berez familiak.
hor badago, eta titulari buruz galdetu nahi zut, Eugenio, azkenin mendeku bat ere loraldi bat badau tituluan, baina mendeku bat bebai, ez da negozietan txarto moldatzen direla eta euren aberastasunak edo galtzen doazela. Hor badau familiatik bertatik, datorren mendekua bebai. Zelan egingo dugu kontakizuna? Bueno, baina, ojo, gertatzen da, aloko 150 urteko historiakin sartzen balin batzea, ni hasieran ez dizutekotuko ni beldurrez negoela. Ni 2 urte izan dira. Baina lehenengo urtean ni nahiko kezkati nengoen pentsatuz nik ez dut hau lortuko. Eta orduan nola sartu? Eta sartu nintzen pixkat 3. partearekin, pixkat Ramon Sota Magmaonekin. Pentsatuz, parte hau pixkat gehiago ezautzen dut eta horrekin sartuko naiz eta behar bada. Eta gehiago, pentsatu nuen ere igual, parte honekin ere liburu bat egin liteke. Horrekin zatikan azkenian, Kirmen Uribek esaten duen bezala, azkenian badirudi novela badala. Eta pentsatu nuen, hortan gelitzen geha. Baina azkenian da, eta hau nola dator, eta zergatik, eta nola, eta poliki sartu nintzen. 3. partetik lehenengora, eta lehenengotik 2. Horrela izan zen. Eta, hor, nola esango nuke, Ramon Sota Llanoren garrantzia politiko aldetik. Nik esango nuke zenbait gauza. Alde batetik, monarkikoek, zatikan azkenian monarkikoek, liberalak ez dakindola, horrela dute izena, baina oso liberal kaskarra dira, monarkikoak eskubiko parte hori. Horiek azkenian montatu zuten kulpable bat, txibo bat, ezta? Eta azkenian zertzan, azkenian zan, hemen dago, nazionalismoa baldin badao, nola posible da hau lortzea. Eta oso peligrosoa da, eta oso, honek arrazoi bat behar du. Eta honek biluzuten azkenian, hemen dirua dao, Ramonen Sota Llanok dirua du, eta honek finanziatu du. Eta azkenian dana, esplikatzen zuten gauza superficial edo ez dakit arrazoi gabeko mugimendu bat izango balitz bezala. Eta orduan, nik uste, niretzako bintzat interesantea zen, nola bihurtzen dute konspirazio antzeko zerbait da, eta nola bihurtzen dute gizon hau kulpablea. Poliki, ezta? Eta egiten dute izango balitz, ez dakit mekanismo bat ondo pentsatua. Ez da momentu batetik beste egiten den ez, baina poliki, gero eta gehiago. Eta zer gertatzen da, nik uste beha ere ez dela konturatzen noaino heldu diala situazioa, ez da, ni momentu batean esatzen dut, bere mastia dago, kezkati, eta begiratzen dio, eta bera ze gauzak esaten nahi dian, eta eskapatu egiten da, lana du, eta ez du ezer esaten, baina momentu batean ere preokupatuak egiten da zerikan, hau noaino, olatu hau noaino helduko da, ez da. Baina hori da interesantea, ez dutela esplikatzen, zergatik handoa da nazionalismoa, nola sortzen da, zergatik izatean dira, jendia ez aldo konforme, jendia beste gauzane bat nahikote du, ez. Hor ez da ezerrez, jendiak manipulatuta dao, tontokeri bat duizbek ez da, gainona baitzen da superiori intelektuali karagarrea, sentitzen dira gehiago diala, hau dana manipulatua daude, eta azkenian zer da, hau da, eta honengatik da. Eta hori da poliki, hemen sortzen den historia. Eta lehenengo partean, nik hori esplikatu nahi izan dut. Auge izaten detenean, ez da bakarrik dirua nola sortzen den, bere dirua nola sortzen den, baizik eta hori, esan dut, manipulazio hori nola egiten duten. Eta benetan, abia puntua San Roka da, ez? Izan zen, parte hartza, edo zimutan ez da oso garbi dagoen, egun ematen ez da jaunezker ez dugu jakingo, benetan San Rokan zer egin zuen zerak, ez? Ramon Sota Llanok. Ez da git, nahi batzutan zalantza sortzen ezkit, ez? Ez da git, baina, hori beste kontua da. Zan nahi dut, hor badago galdera bat, niri zure liburuaren lehen zati honez sortarazi dana, ez? Galdera lehenik ere bat hor, baina orain oso ondo azaldu duzu, ez? Eta da, Ramon Sota Llanok dauka bere taldea, Sagarminagen ondoren Euskal Herriakoak, dauka bere edabideak, dauka bere kuadroa, dauka, esan nahi du, mugimendua dauka,
Eta nola baita esatearren dauka alderdi izena ez duen alderdi bat. Esan nahi dut, eta beste alde batetik, Sabino Arana, hor dago, sortzen ari da bere baita ere, bere jendearekin ari da bere mugimendutsua sortzen, baina esan daiteke, holan kanpotik begira, objektiboki eskuartean askoz ere tresna egokiagoak zituela Sotak alderdi mugimendu bat sortzeko, ez? Eta zuk, okerrez banago esaten duzu, bueno, azkenean gaileintzen dena da Sabinoren karisma, ez? Baina hor, bai igual Ukronia ariketa bat egiteko beta ematen du, ez? Aizu, eta zerraitik, zer gertatu izango zen, azkenean Sabinoren gana hurbildu beharrean Ramon Sotak, eta han gero eragina handia izan zuen, zer gertatu izango zen, Sagarminagaren ondorengo hauek, intransigente, liberal fuerista hauek, Euskal Herriakoek, eurek eman izan balute urratsa alderdi bat sortu, alderdi klasikoa sortu, ez? Eta nik uste dut hor, bai planteatzen dela, hori ez, eta zer gaitik zuk gehiago zara, hobea zara, 4B dituzu, tresna asko dituzu, eta azkenean, soilik Sabino Aranaren karisma izan zen gailendu zena, edo Ramon Sotak pentsatu zuena, igual honena horri jaten ematea da, eta ni pixka kanpotik ebiliko naiz, ez da, zalantza hori planteatzen da. Bi, alde batetik, azken finean, bilak batu egiten dira. Esan nahi dut, hori leheliburan nik uste garbi esplikatu nahi dut. Zedikan, bilak, etxaia ez, nik uste esango nuke Sotaiano sekulan ez da etxai bat izan, baina beak Sabinok oso gaizki tratatzen du Sota. Eta ziren nahiko... Fenizioak eta... Benetan, eta oso urruti daude. Baina poliki bat egiten dira. Poliki bat egiten dira. Eta nik uste azken finean ez dut esango adiskidea diala. Semeak esaten du, Sota Aburtok esaten du, sekulan ez ziala adiskide honak edo adiskide izan. Baina nik uste bazeola azkenean bat egin ziala. Hori alde batetik. Eta bestetik, karisma baino gehiago nik esango nuke autoridadea. Zatikan, azkenean zertzun zeak Sabino Aranak. Bueno, Sabino Aranatarrak oso aberatsak ziren. Baina aitak karlista den asuntuakin, erdila galduzun, karlistadak finanziatzen, eta beste erdila nik esango nuke semeak gastatu zula. Abertzaletasuna finanziatzen. Orduan, gelitu zean, ez gabe. Orduan, alde batetik, Sabinok zeintzun, bere diru jarri zuen. Hori alde batetik. Eta gero kartzela juntzen. Eta momentu batean, nahiko momentu txarra pasazitu. Orduan, jendearen aurrean, autoridade hori. Nik uste hori niretzako importantea da. Eta gero bestetik, Sotaiano, lana zuela, eta bere lanetan zeudela, eta bere negoziak oso komplikatuak ziren. Orduan, denboraldetik ere ezin eman. Orduan, nik uste sentido hortan Sabino dala. Izena jarri zuen, ikurreina jarri zuen, simbologia aldetik, nik uste bea izan zala oso ausarta sentido hortan, eta bea, baina gero, nik uste bat poliki elkarrekin dihoaztela. Eta gero nabaitzen da, momentu batean, oso kurioso da, Sotaiano momentu batean Bizkai buru baratzeko aldezkari, lehendakari posibilea izaten duela, eta hauteskundeak irabaziten ditu, baina momentu batean, Luis Arana azarretu egiten da, baina gero berehala esaten dio, lasai honezu jarraitu eta ez da hemen problemaik. Eta problemaren bat, bilen artean baldin badao, esan eta konponduko du. Behin gauza bat, Lezo Urrestitak esan zean, behin gauza bat, eta hor liburuan jartzen du. Eta Ramos Sotaianok esan omen zion Lezori, Lezo juntzan, kejaka, aizu, baina hauze gertatzen da, ez dakiz zer, Eduardo Landetak hau esaten nahi da, eta zuk... Eta beak esan di, aquí hay más sotistas que Sota. Eta momentu batean esaten ez, horiek esango teba ni ez nahi horren atzian. Eta semeak, Ramon Sota Aburto, gauza berbera esaten du. Aita etzen politikan sartzen. Eta normala da, zatikan, enporio bat zan. Eske, gizon honek etzun denborarik eta denborazko kanpoan pasatzen zuen. Enporio horretako burua, esan dugu, etxai moduan hartzen da, eta bagoaz, konplota egiten dugu, nola galtzen dituzte? Ondasunak, ze gertatzen da? Gerra zibilean kokatu behar gara? Bai, hor gertatzen dena zea da. Alde batetik, pixkat lehentxeago arteatzen da. Aznartarrak, hor badao famili bada, eta Aznar badaude
hiru generazio. Lehenengo generazioan, hor Aznar Sota oso ona da. Oso ona da, gizon enpresario benetakoa, lan egiten duena, tanto dagoena, eta bat egiten duena Sotarekin. Orduan, bata. Familiakideak izango dira? Lehengusuak dira. Baina politiko aldetik zeharo desberdin pentsatzen dute. Zatik, Aznar militar baten semea da. Eta jaiotzen da, nik uste Sevillan jasotzen da, jaio dala. Bere ala Bilbora dijoa, baina hor jaio da. Baina meti illa Madriden bizi dare bai. Ordu lehenengo generazioan ez da bat problemaik. Bigarren generazioan badao istilu bat, baina hor nahiko ondo aguantatzen du, zatik hor badao beste personaje bat, Luis Aznar Tutor, bat egiten dula Sotarekin eta harreman osonak eta nik uste azkenean adiskide batzu dira da. Baina momentu hortan ja Sotak badu 60% porzentajea. Ja bea da benetako nauzila. Eta hor sortzen da zein izango ote den gerentea berarekin. Zein tokatu zitzaion? Luis Aznar hau hiliten da eta beste badator semia da Jose Luis Aznar Zabala. Eta behari tokatzen zaio. Behari tokatzen zaio ez daki guztarkatikan, zadikan, beak pentsatzen du ni semea naiz, hau izango balitz, ez daki dinastia bat izango balitz bezala, ez da? Eta momentu hortan, Sota Zarrak esaten dio, ez, zuetzea gerentea izango. Eta zergatik, hemen gerentea izateko, hemen lan asko inbiar da, zu kanpoan zaude, zure dedikazioa ez da beste munduko gauza, eta orduan hau utziko dugu eta beste zu akzioak eta parteak hor egongo zea, diru aldetik jakina, baina zuetzea gerente izango. Eta hor agertzen da, justo Republika baino lehen, hor agertzen da loko pusketa bat. Orduan, hor badago gauza personal bata. Gero bigarrenean, Aznar familia berehala Republika etortzen danean, ja argi eta garbi dago Republikaren kontra. Orduan ja beste badao, politikalditik asko gauza nabar. Lehen etzegoena, oain badao. Eta gero dao frankismoa eta Frankoren gorrotoa. Orduan, hiru gauza horiek lotzen baldin badituzu, momentu batean Sotatarrek alde inbiar dute, beste aldea eta Londresea, eta hemen gelditzen dana, hemen dagoena Aznar da. Eta hor aprobetxatzen du eta kontrola beak hartzen du. Nola gertatzen da hori? Bueno, hor badago, simplea da, baina era berean komplikatu xamarra da. Alde batetik beak montatzen du konsejo bat, bere jendearekin, eta konsejo hortan boterea kentzen dio Sotari. Eta gero, konsejoan jakina ezin du dana onartu, ezin du dana horrekin ez da aski, asamblea bat, akzionisten asamblea bat egiten du, abuztuaren 25, 27, eta hor argi eta garbi akzionistek behari baiezko ematen diote, baina argi eta garbi gelditzen da hor manipulazio ikaragarri bat dela. Beak esaten du 53% porzentajea duela, baiezkoa eta berari eman diola, baina nabaitzen da gero eta Londresen juizioan argi gelditzen da botere horiek manipulatuak izan ziala. Bigarren parte hori izango da Mendekuarena, hirugarrena berriro hastearena izango dalako, Iñaki honekin lotuta? Ez, baina bigarrenean inguruan niri izugarri apasionantea iruditu zait Londreseko epaiketa. Hor, zuk aipatu duzu, ez? Nola, Sota Aburtok hala ere sekulako alegin egiten du, gutxienez barkoetako asko salbatzeko bandera aldatuz eta hori, eta oso deigarria da, ze
epaiketa momentu baten oso garbi dago sotaren alde. Esan nahi dut, aurkezten diren frogak eta momentu baten badirudi irabazi ingo duela sota aburtok epaiketa. Gero gertatzen da, betikoa geopolitika, eta azkenean Erresuma Batuak erabakitzen duenean Franco onartzea edo Franco egitea, gauetik egunea aldatu egiten da. Baina nik hor, Eugenio, epaiketa horren kontaketa, bere horretan bakarrik liburu bat merezi du, eta da izugarria, eta ikustea ze ondo, abogatu ez dut bere izena gogoratzen, baina ze ondo eraman zuen, nola demostratu zuen, nola gainera bere alde testigo batzuk ere egin zuten, ne uste dut asko arriskatzen, eta nola akorralatu zuten Aznar, esan nahi dut bere txuleriak inan agertzen den Aznar, eta nola badirudi epaiketa irabazi ingo dutela, eta haizu, imperio hori edo enpresa talde hori neurri handi batean salbatu egingo duela, baina gero haizu, bukatu da. Bukatu da, eta zimutan, badirudi epailean bertan zirrikitu bat usten dela irekita etorkizunerako, epaileak, esaten duela, oso apasionante iruditzen zainari. Borobilduko nuke zure baimenarekin, irakurterraza dela oso, liburua, oso azkar duen novela bat ematen du, nahiz eta guztia errealitatea den, galdetu nahiko nizuke, esan duelako Iñakik, niri gustatu zait, alde politikoan fokua jartzea, baina, klaro, testuingurua zabala da, testuinguru ekonomikoa da, kulturala da, soziala da, politikoa da noski, gustatu zait, egiten duzula alegina pertsonetara hurbiltzeko eta zelako izango zen, hau eginda zer pentsatuko zuen. Noraino sartu zara, Eugenio, erabili dituzun iturriak esan dugu, artxiboak direla, baina bibliografia zabala bebai, noraino sartu zara zeu idazketa prozesunetan, akirmenen berbak dira, hau novela bat ez irakurtzen da, arrazoi guztia, novela bat ematen du guztiz, noraino sartu zara? Lizentziak noraino? Bida, gauza bat gertatzen da. Azkenean, izaten badiatia, zaitik gana idazten duzu, nik idazten dut ulertzeko. Eta ulertzeko zer? Ez du sinisten gehiagi ideologietan, esan nahi dut, zenbaitek esaten dutela, gauza ideologia hau da, eta hau dana horren arabera dana esplikatzen da, edo eta beste batzuk, ez interes ekonomikoa dia, eta ez dakiz zer, eta bakiz zer. Bai eta ez, azkenian personak dia. Azkenian ez da frankismoa, azkenian dia frankistak. Azkenian ez dia abertzaleak. Lehen Iñaki izan duen bezala, ez da bakarrik abizena, personak. Eta orduan, honek azkenian personaje batzu dituzu, eta nahi gustatzen zita, lehen beste liburutan egin deten bezala, da bere barrenean zartzea. Ze pentsatuko zuen, zein gozun. Eta hau egiten baldin badu, edo beste egiten baldin badu, bere barrenean nola. Eta azkenian, niretzako da ejerzizio oso askatu, iten nago, beste posibilitatea sortu. Eta orduan, azkenian ez dedikan behak, azkenian, eta zure hongo bazina kontesto hortan zengo zenuke, Joneo. Askotan, galdera hori da. Askotan, bai, hau eta ez zuzte. Eta beti, sartzen zenean, eskema hortan, beti apaltasuna sortzen zaizu, ezta? Ojo, zuetzea gehiago, ojo, zengo zenuke hor, ezta? Eta aztentzea, ulertzen. Eta ez justifikatzen, ez salatzen, ez defendatzen ere ez, ni ez naiz, ez dut hori defendatzeko, baizik eta historia bat kontatzeko, eta azkenean ulertzeko, eta azken finean, jendeari emateko, eta hemen dago, ze uste dezu, ze pentsatzen dezu. Batek esan dit, konklusioak ez dituzu ateratzen, nik uste konklusioak ez dira, hor dituzu, birakurri eta bakoitzak berea, ni baditu konklusio batzuk, baina esango nuke hori historia eta hor gelitzen da, ezta? Bera, nire gauza batez, kontatu ez detena, nire eta pintorea zen. Eta pintorea pintatzen zuen espatulaz. Eta espatula bakizuna, golpeka pintatzen dezu, eta pam, oso zaila da, zatekan egiten bali mazu golpe gaizki baten bali mazu, azkenian hori ezin dakendu, akuarelakin gertatzen da mazela, ezta? Eta zertzen zea eskenean, eta aurrean jartzen zea kuadren aurrean espatulakin, eta ez dizu ezer ikusten. Baina ateratzen balin bazea, pixkat perspektiba bat, eta nik hori nahi nun. Igual behar bada momentuan detaileak, baina detaile horiek ematen dute, Iñaki izan da, perspektiba koral bat, ez da?
Eta horrekin gelditu naiz. Horrekin gelditu. Eugenio eskaintzan bai, suposatzen dute bilobei bihotze sondare gisa eskainitako liburua dela, atzokoa ezagutu ondoren, bihar nahi dutena pentsa eta egin dezaten. Hoxe. Geure aldetik ere ariketa hori, ezta? Hoxe. Hau da, gertatutakoa, eta bakoitzak hartu. Argazkiak, ikusten egon garen argazkiak liburukak direlako, hemen denporak ies egiten digu, baina argazki ederrak, suposatzen dute, familiako kideen argazkiak izango batzuk ezagunak, baina beste batzuk berria dira. Eta azkar guez, pentsa, ikusten Eugenio zerbe laguntzarekin ikusiko dugu, ez da ordenatu eta bai, baina ia ikusten ditugun, eta nortzut izen, hau Aznarretako bat izango delako. Hau Aznar da, eta hau da Luis. Hau da, bigarren generazioa. Eta Luisek izan zuen zeakin oso harreman ona, zotakin. Hogeita bederatzita hiltzan, eta hor beraren ondoren problema guztiak sortu. Hau Espainiako erregia izango da? Hau bai, Alfonso XIII airugarrena, eta eskerrean dagoena hor Primo de Rivera. Eta hemen dagoena da, Ibaigane da, eta hori Alejandro Sota. Alejandro Sota Aburto. Oso tipo interesantea, kuriosoa, ez dugu aipatu, baina oso interesantea. Eta hor daude, hori, baserritarraz, garai hartan oso importantea zen, eta bat zeon pixkat alako omenaldi bat, eta holaxen jantzi egiten zian, eta Sota badu argazki asko. Eta kasu honetan, argazki honetan, hor erreiarekin ezkerrekoa zea da, bueno, hau bizkatoli berehala dijo este gauzak, baina ezin da. Hau Alejandro Llano da, eskerrekoa, eta bestia da Sota Magman eta Antoni Irala. Hor, argazkien arira, zure biografiarekin, pertsonalekin nahaztuz, Alejandro Sota sekulako protagonismoa izan dagoa Hermes aldizkarian, Eta iruditzen zait, Eugenio, zu ere muga aldizkarian murgilduta ibili zinenean, neurri batean Hermes, idatzia ere horrela daukazu, zure azken aurreko liburuan, esate duzu, muga sortu genuenean, neurri batean Hermes ekarri nahi genuen, zera, frankismo ostera, Eta gero, hor, beste kontu bat oso polita errege aipatu duzu, eta oso ondo kontatzen duzu bai, zer nolako asarrea sortu zen Lapinan edo Bilboko eskuin espainolismoan, haizu zen ere erregea Sotarekin egon zelako, hori ere oso ondo kontatzen duzun kontu bada, Eta gaina, gauza bat, ez du baino, zergatik azarratzen zea. Ez aldezu nahi integratu jendea. Hau abertzale omen da, bale, baino erregea dator, eta esaten dio, eta esan dio, nahi bali badu, posibilidad dukado elako zerbait egitea, eta onartzeko, eta da integrazio bide bat, ez. Hori da, eta askotan pentsatzen du, zenolako estadua, zenolako jendea, integratu nahi ez duen jendea. Zu beraien barkatu. Bai, ez, hor, momentu baten Gran Biako euren etxe ikusten genuelako, Mazarredoko Ibaiganen, izango zera liburu aurkezten gaur, gero pasadan ikusi dut, hortxe etxe hori, pasadan ikusi dut Manu Sota Kirmen aipatu dugulako, eta Kirmenen novelan agertzen da. Ze guapue, Manu. Oso. Oso guapue. Oso, eta emakumeek beti, beti estimatzen zuten ikaragarri. Anaiaren laguntza izango duena, hemen esan dakue, jende asko agertuko dalako, momentuko intelektualak, momentuko agintariak, claro, honelako familia hain esanguratsuak izango duelako adarrak gauza guztiekin. Nori oparituko genioke, liburua, Eugenio, nok gozatuko du bitau da, hau da Manu Sota. Nori oparituko diogu liburua, nok gozatuko du honegaz. Esango nuke edonok, baina... Jakina, hor badao Bilbon gaude eta orduan jakina, hor bibotarrak eta batzuk ondo ezautzen dute historia, ezautzen dute historia bat, parte bat, konforme. Eta orduan ni badakit ze jende erosten nahi dan liburua momentu enten, kontxa, berze pasazan, zatikan hor badao sekreto bat, sekulan aipatu, badakite zerbait, baina sekulan argitu ez dena, eta hor jende asko interesatua dago, hori alde batetik. Baina nik esango nuke, beste batzuei ere esateko, nondik gatozen, eta beste benaudi. Hoientzako, niretzako bintzat bida, hemendik gatoz, eta hau gertatu da, eta horregatik gaude hemen eta hemen, eta pixkat, perspektiba pixkat jasotzeko, Ni, kontatuko izan gauza bat, baina 25 urte nituela,
hasi nintzen periodismoan, eta inuen lehenengo gauza, izan zen, beste belaunalditara joan. Jakiteko zergatik egin zutena. Zatik, ni nahiko azarren egon nire generazioakin. Pentsatuz, guria, ez dakit, guk hankazartu dugu, gaizki, arrotasunik karagarria, eta besteak zein zuten. Eta ni horrela zinitzen, eta mehuatzen naiz, esate baterako Koldo Mitxelenaren gana jo nitzanean, liburu bat egin duen berarekin, eta guain izate komentatu, Koldoren gana jontzen jan, edo Julio Caro Barrejaren jontzen jan, eta bai, bakarrik zeuden, ez zan inor joaten beraien gana, ez zan inor, Koldo zeon bakarrek, eta Julio Caro Barreja zeon bakarrik, gero bai, gero pasazean beste gauzak, baina ziren entzan inor. Orduan, nik ere hortarako ere egin dut, esan nahi dut, beida, ordezu, alegin du naiz, lan egin dut, hartzazu, pentsatu nahi duzuna, baina hor daude gauzak. Hiru parte, liburuak, hiru pertsonaia nagusi, 1876an hasi, eta 1982 urtera arte, gero, erbestean bizitzera tokatuko zaiolako familiari berriz hastea eta bar, Eugenio Ibarzabal, zelan mardula, zelan ederra, eta ze liburu politxe egin duzun, eskerrik asko? Mila esker. Gure gana urbiltzearen. Mila esker, benetan. Gaur Iñaki aurkezle zauz, neguaz, geratu hemen. Bale, hemen geratu. Urpizka degartzen badiate, bai. Bai, danok hartuko, hemen gustore egon garelako Eugenio plazer bat zu ezautzi, Bestelako kontu bat, bihar zuzeneko musika izango dugu, Joseba Itazoki etorriko da Ahosa Ora, gaur, bestak beste, Rudiger talderekin, Bilbon kafantzokian dago. Medication or delusion, medication or the local road. Other layer, a solution, a probation. Now your day's gone on. Blood arrangement, like a vision, maybe something's wrong. All the lawyers made a sitcom, played a day scan, an illusion show. Jesarrieta berbetan hasten gara, Rudigerren musikarekin ederra daude, bai, Juan Cruz Lakasta, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Egon zara entzule moduen, bai, orain parte hartzaile. Zeinen gustora entzun dituen azalpen guztiak, eta osartuko naiz Eugenio Ibarzabal parafraseatzera, esaten zuen berak zertarako idazten duen eta ulertzeko. Eta nik zertarako parte hartzen dudan horlako solasaldietan eta analisi kolektibuetan, gauza berbererako nire apaltasun eta txikitasun literal eta figuratu guziarekin diote. Baina asko laguntzen du horrelakoatara etortzeak, jakiteko ze iritzi duzun hainbat gairen inguruan. Eta gero, historia errepiketzaren kontu hori, askotan honelako liburuen egileek esaten duten, ezta? Gertatutakoaren bueltan barriro erortzen gara, segurazki gertatutakoa ez dugulako behar bezala transmititu, edo analizatu, edo Iñaki. Nik uste dut historia errepikatzen da, eta adibidez, Sota familiak bere horretan gainera adierazten du abertzaletasunaren historiak bere baitan duen beste ezaugarri bat, eta da penduloarena adibidez, esan dut Manu de la Sota ikusi dugu lehen, aipatu dugu, Manu de la Sota aberrianoa, jagilagikoa, gero etaren aldekoa, bere anaia eta aita, abertzaletasun heterodoxo bestera batekoa, liberala, esan dut, hor badago baita ere, familia baten baitan, nik uste dut, egin daitekela, hartzen duzu
Sabino Aranatik hasi eta gaur egune arte, eta egiten duzu Sota familian denetik dago, ez? Esan nahi dut, hori ulertzeko ere, ez da Alejandroren emaztearen familia Gasteizen frankismoarekin oso lotuta, bera ez, baina esan dut, Manu radikalizatua, gero bera naia Ramon ere bai, besteak jelkideekin ligatzen, eta... Zer irakaspen hona, pertsonak gara, bakotxak, geure pentsamentuekin, geure esperientziekin, azkenien, geure errelatoekin eta bar, badakizue, eta hitz egin egin behar dugu, bai, eta bere jarduna baituz duenetik 10 urte pasatu dira, zen gauze? Pasatu diren egunotan gainera, eta fokuan non jarri, horren azalpena jasotzen da. Iruditzen zait, 10 urtera gaitasuna izan beharko genukena ikusteko bai, non gauden, ze gertatu zen, ze ari den gertatzen egunotan, eta hau dana aurrera pauso moduan hartu daitekeen, aurrera begira. Esan enuke berreskuratu dugula azken egunotan, eta, jarriko naiz pixkat geure zilborrera begira, hau da kazetarien zilborrera begira, galbidean den genero periodistiko bat, hain zuzen ere, etaren adierazpenen analisia, guk Mikel Aramendi handiari, seguru asko zeregin horretan handia izan den horri, Euskal Herri Irratian urtetan kolaboratu izan du, eta exegeta esaten genion, ezta? Hori egiten zuelako hain zuzen, eta berpiztu da egunotan ariketa hori. Berezitasun zenbaitekin gero sakonduko dugu zer ikusi dugun eta zer ez dugun ikusi, baina nik uste atentzio emateko modukoa dela, Beñat Sarasola idazle gazte xamarrak, ez dugu esanen gazteak gaur txiokatu duena, ezta? Enintzen oroitzen zeinen aspergarriak ziren halako adierazpenen inguruko analisiak eta polemikak eta eztabaidak. Eta badago belaunaldi bat da hortik aldetzen dena. Eta horren kontura oroitu naiz, Txilmafia taldearen azken kantuaz, eta horretan eta bihurtzen du iaia pop figura bat, ezta? Edo pop kulturako kontzeptu bat birsignifikatu egiten du, izan ere egiten du halako bertso bat gaztelania zerrepikatuko ez du dana, baina peta, teta eta oinak horiek dira, eta azken kolpea muevo el culo igora, eta horrelako zera bat. Etzaien gustatuko ez batzuei ez bestei, gazte hauek 21 urte dituzte, duela 10 urte 11 zituzten, eta badago, gazte belaunaldi bat dagoeneko, eta ikusten duena, bastakit iaia gerrate karlisten antzeko zerbait, ezta? Oso ireganeko kontu askoz gogo eta gehiago egiten aldira, baina lehen bote lasterrean nola esateko horixe. Eta ez da kezka iturri gizarteko kideentzat, egin dugulako galdeketa bat bai, EITB-en eta EITB Fokusak galdetu du, eta gizartea ez dago bake prozesuarekin kezkatuta, hainbat kontu oraindik egiteko daudela, uste dan arren? Nik, egia esan ez dut, Beñat Sarasolaren txioa irakurri, baina uste dut, asmatu duela, ez? Miguel Aizpuru kasetariak ere antzerako zerbait idatzi du gaur, ez? Por cierto, Beñat Sarasolak bere deklaratzerik ez novelan, eguetan gori-gorian daude presoen ongietarriak, eta novela horretan inun ondo deskribatzen bada ongiete horri bat, deklaratzekorik ez novela horretan Beñat Sarasolak egiten du. Eleberri guziz gomenda. Bai, baina eta bereziki nik gogatzen du betik ongietorriaren zer hori, ze ondo deskribatzen duen, ez? Baina, nik uste dut zuke zionaren aritik egia dela agian jendea beste mundu baten da biela. Ez nahi dugu saiatzen ari gara esaldi bakoitzari punta ateratzen, irakurketak egiten zer esan nahi du honek, zer esan nahi du besteak, nola reakzionatu du batek, nola reakzionatu du besteak, baina nik egia dena da, nire inguruan ikusten dugana ez dela jende bat, gizarte bat, jendarte bat, erabat kezkatua gertatzen adienan ingurutik, baina ez orain eta ez astelena baina lehenago ere, ez? Eta agian, nik uste dut, bai agian, ez dut esaten gehiagizko garrantzia ematen ari gara, ez da hitza ez, baina agian gizartearen zati handi beste klabe batean dagoela, ez? Eta gero, egia da, Juan Cruz, egin duzu horrelako aldarrikapen bat periodismoarena, eta hori, eta oso ondo iruditzen zait, baina nik, ez da, neurri batean,
Egun hauetan baita ere ikusi dut, oraindik badagoela asko hobetzeko, ez? Adibidez, laugarren egunean gaude, baina astelehenean prentsaurrekoa ikusi eta irakurri eta entzun nituen hainbat erreakzio ikusi eta hirugarren eta laugarren egunean gertatzen ari dena ikusi uste dut jendeak presa larri izaten duela hainbat ondorio ateratzeko, ez? Ez dakit besteak beste, Le Monde, Cadena Serrek eta bota zituzten hainbat perla, hirugarren laugarren eguneako ez dira horrela, ez dakit, hori ere. Riburuz ere galdetu behar dizu edalako, kontu oso garrantzitsua da, argi dau, gure bizitzetan guk, ez dugu besterik bizi, orain arte be bai, esate baterako, eta gure aurretik egon dienak be bai, orduen garrantzitsua da, gauzak istea, aldan neurrian, aldatzie, aurrera egitea, eta bar, bake prozesuak luzeak izaten dira, nazioartean badaukagu horren hainbat adibide be bai, ez dakitz momentu honetan Euskal Herrian non egongo ginateken, baina egia da egunotan ibili garala, betiko bukleetan sartuta be bai, ezta? Urriaren 18ko adierazpen hori ikusten gabil, baieten Arnaldo Otegi eta Arkaitza Rodriguezek egin zutena, eta min hori etzela gertatu behar adierazten. Bai, nik uste dut gizarteari dagokionez osongi dagoela, gaur Mikel Aramendik hain zuzen ere Euskal Herri Irratian bota digun metafora bat, eta da agineko minaren metafora. Agineko mina daukagunean, badirudi ez daukagula besterik eta asko sufritzen dugu, joaten zaigunean, berehala ahaztu egiten dugu, eta ateratzen zaizkigu bestelako minak. Eta egungo gizartean badira bestelako minak, agendan eta herritarron kezketan nolabait ere lehentasuna hartu dutenak. Horrek ez du esan nahi, agineko min hori ez dugunik behar bezala osatu eta landu behar, hain zuzen ere errepika ez dadin, eta gainera izan dago min horiek guziek nolabait ere izan dezaten sendabide bat, eta izan daitezen iraganeko zerbait, eta nik uste horrek baduela bere garrantzia. Urriaren 18ko adierazpen horri eman zaion garrantziari dagokionez, ez hainbeste eta ez horren gutxi ere. Alor honetan aurrekoan Nekoizteieriak oso artikulu gomendagarria karrikaratu zuen berrian, eta gogora ekartzen zuen aurrekari bi zeudela soilik, ezta? Honi dagokionez, eta batzen eta bere jarduera armatuaren amaiera iragarri eta 2 hilabetera ezker abertzaleak egin zuen gogoeta, esanez enpatiarik eza izan zuela bestaldeko etaren biktimen minarekiko, eta horretaz damuzela, nolabait esateko, gero bazegoen etak berak egindako adierazpen hura esanez, sentitzen zuela gatazkarekin zerikusi zuzena ez zuten biktimen minaz eta hori, eta bestelakorik ez zegoen, beraz nik uste dut badela garrantzitsua eta baduela bere garrantzia. Eta alde horretatik niri nolaiteko mugarria iruditzen zait, eta iruditzen zait gainera garrantzia eman bartzaiola, bestela jokoa nahikoa ustela baita, ez da, zuk beti eskatzen badituzu aurrera pausoak eta suertatzen direlarik, ez badiezu behar duten, merezi duten aitortza ematen, uste dut oker gabiltzala, inzuzenera, aurrera egin dezagun guziok. Eta iruditzen zait zenbaitetan akaso, nik uste dut aurrera pauso gehiago egin behar duela ezker independentistak, baina iruditzen zait akaso asko zorrotzagoa garela haiekin beste batzuekin baino, eta adibide bat jarriko dut. Egun berean, beste asko jargen itzake, baina egun berean, urriaren 18an, Espainiako gobernuak, pentsioa jasotzeko eskubidea ematen duen domina eman zion, torturengatik zigorturiko Espainiako Polizia Nazionaleko komisario bati. Eta hori sinatu zuen, hain zuzen ere, tortura salaketak behar bezala aintzatez hartzeagatik, behin baino gehiagotan, kondenatua izan den ministro batek. Ezta? Zorrek emate izu nolaiteko kontestua ere. Politikoki, Iñaki, zelan ikusten zu hau? Politikaria izan dako zara, dinot, gero kritikatu dalako adierazpena egin eta gero, zertarako egin den adierazpena, besteak beste, belburu politikoak dauzela, baina politikari guztiek egiten duten kontua da hori be bai? Nik uste dut ezker independentista esaten hasi beharko dugu, azken finean bere buruari ezker independentista, eta asteleheneko adierazpenan hala esan zuten ezker independentista diela, eta esan edo badurak erabaki dute bere buruari ezker independentista esatea, eta ez ezker abertzalea, nik bintza poliki saiatuko naiz. Ari naiz, kontu hartu zida, kargu hartu zidate, joan den azte Euskal Herri
gero beste alde baten, bitxia da, ari naiz irakurtzen sortuk daukan biltzarreako, daukan ponentzia, eta ezker abertzale terminologia erabiltzen du, ez? Baina, euren burua ezker independentistat, eta uste dut, baduela bere garrantzia. Nik uste dut, hor kontua dela, EH Bildu sartzen dutenean ekuazioan, hor badirelako zenbait indar, hasiera batean koalizio zen horretan, alternatiba konparaziora bere burua abertzaletzat ez duena, eta bai ordea independentista. Baina, 2012an niretzatura garrantzitsua izan zen, kursalean, Maribi Ugarteburuk irakurri zuen beste, zera ez, konponbidea izeak datoz izeneko manifestura irakurri zuenean, baita ere alternatiba bat zegoen, eta eskerra abertzaletzat zeukaten euren burua. Esan nahi dut, baina, uste dut badaukala, eta ez da semiotika hutsa egitea, nik uste dut badaukala bere garrantzia egin duen, mugimendu honek egin duen aldaketa, ez? Baina, zer zutabe baten kontatuko zu? Bai, ez, baina uste dut kontuan... Ez, baina, esan nahi duena da, nik uste dut ezker independentistak, ezker abertzaleak edo dena delakoak, sekulako urratsa eman duela azken 10 urteetan, izugarrizko ziaboga eman dute, Arnaldo Otegi beraren terminologia erabiliz, bere epaiketan erabili zuena, eta gainera, kartzela injustu batekin ordaindu dute, bai Arnaldo, bai Arkaitzek, eta bai beste askok, kartzela injustuekin ordaindu dute emandako urrats hori, ez? Hori onartuta hori esan da, eta esan da baita ere astelenean, baita ere beste urrats bat eman zela, niri egia esan, etzait iruditzen kualitatibokien garrantzitsua denik testua bera aztertuta, eta iruditzen zait, lehen aipatu duan, 2012koa, 2011koa, egoetak 2018an egin zuena, askoz ere zeagoa, garrantzitsua zela iruditzen zait, eta nahi astelenekoa, nahiz eta sekulako solemnitatearekin egin zen, etzait iruditzen sekulako urratsa denik, hori bai, eskertzeko urratsa eta positiboa, ze nik bintzat testua irakurtzen azten izenean, eta azten izenean hor dago batez ere esaldi bat, ez? Ezen inoiz gertatu behar. Gertatzen dena da, ezen inoiz gertatu behar honek Ekia Ramondegik, adibidez, astelenean bertan idatzi zuen bezala, esan dezake gauza bat, edo beste bat, esan nahi dut, edo ezen inoiz gertatu behar, norbaite pentsa dezake, ari dira esaten, ez genuen, ez zuten hori egin behar, egin zuten egin behar, edo baita ere, norbaitek irakur dezake, esaten ari direla, ez ziren baldintzak egon behar hori gertaz edin. Uste dut beraz, onartuta berriz diot, urratsak eta hori ez zait iruditzen, naiz eta sekulako solemnitatearekin egin zen, ez zait iruditzen ezker abertzaleak, o ezker independentistak azken hamarkada honetan egin duen urratsik garrantzitsua denik, ez da hurrik eman ere, ez? Beraz, nik uste dut hori ere onartu beharko dela, eta gero iruditzen za baita ere, atzo jakin genuen, ez? Arnaldo Otegi beraren hitzak Eibarren eta abar, pixka bat, horrela olatu hori pixka bere onera ekarri dutela, eta iruditzen zait azken finean gauza bada horrelako adierazpen bat egitea, baina orain elkarrizketetan, galdera jakinei erantzuten hasten direnean, haizu, zer esan nahi duzu esaldi honekin, edo hori, hor ikusiko dugula benetako dimentsioa. Azken finean irakurtzen den manifestu bat, edo entzuten den manifestu bat galderarik gabe eta nabardurerik egin izan gabe, hor dago, historiako pasatuko da, horrelako solemnitatearekin egin da are gehiago, baina ez dakit, nik nahiago dut pixka bat itxoin, eta ikusi urrengo asteetan, elkarrizketetan, eta zer gertatzen. Nik eman zaion balorazioan, edo adierazpen honetan zenbaitzuk ikusi dituztenak, eta nik uste dut adierazgarria dela, ez horren beste Lemonderena, baina bai zer irratikatean egin duten irakurketa, izan ere, biztan da Alderdi Sozialistaren eta Espainiako gobernuaren inguru mediatikoan daudela, eta beste batzuetan ez bezala ikusi nahi izan dituzte gauza gehiago, eta ez dira alderratu, duela ez horren beste egiten zuten bezala, PP-ren irakurketarekin, edo Carlos Iturgaitz baten irakurketarekin, eta bar. Nik uste dut hemen bi plano daudela, bate biktimen minaren aitortzan egiten diren aurrera pausoak, plano etiko batean eta bizikidetzari begira, eta gero ondorio politikoak daude. Eta nik uste dut horiek aintzat hartzen dituztela seri gerratikatean, Alderdi Sozialistan, Ezker Abertzalean, eta Eusko Jaurlaritzan, eta EAJan. Hemen denek egite dutela horren... daitezkeen jokaldi politiko ezberdinan aurreko jarrera. Bistakoa da, badela aurrera pauso bat alaber Alderdi Sozialistaren eta EH Bilduren arteko harremanen normaltzean, erabateko normaltzean, eta horrek baditu ondorioak batetik Espainiako gobernuari begira, eta seguru asko zer irratikatean, hori zuten gogoan, baditu ondorioak Nafarroa
Europara begira, asko zailago egiten du PSN-ren eta EH Bilduren arteko harreman normalizatu batek PSN itzultzera UPN-rekin gobernuak osatzera, eta nola daiteko egiturazko aldaketa bat da, gaztatxoen teoria eta pixkal lertarazten duena, Nafarroan baditugu eragile politiko asko, eta badaude aldugukoak, eta badaude gero abaikoak, eta badago ezker abertzalea, baina PSN-ek atzera egitea normaltzen baduia da EH Bildurekin zera, hor oso zaile egiten du, bestelako gehiengoak osatzea. Eta Euskal Autonomia Erkidegoan, bestelako aukerak zabaltzen ditu, bestelako akordioak lotzeko, eta nik uste dut hori ere lerro artean suma daitekela batzuek eta besteek egin dituzten irakurketetan. Bai, ados nago, nik uste dut hori aipatu duzun hori hor dago, ez? Giroan dago gertatzen da, nik hori oso urruti ikusten dut. Uste dut gertatuko dela honen batea, baina... Nik ere bai, oso urruti ikusten dut, baina diot, hor batzuk esan dut, ez da bakarrik. Ezkera bertzaleaz eragile guziek irakurketak egiterakoan horrelakoak ere buruan dauz. Edozein modutan, Juan Cruz... eta urduritasunak be badauz. Nik ez dakit, nik edozein modutan, Juan Cruz, zer irratikatea aipatu duzu, eta ni beste bat jarriko nuke beste karta bat mai gainean, eta da alderdi sozialistarena, ez? Bitxia izan da nola, bai alderdi sozialista eta bai zer irratikatea, astelenetik ostegunea bitartean, nola, bai bat eta bai bestea, nola gutxinez nabardurak ezarri dituzten hasierako reakzioekiko, ez? Adibidez, Le Monde aipatzen ari gara, baina agian entzuleek o ikusleek jakin beharko lukete, Le Mondek esan zuela ezker abertzaleak barkamena eskatzen duela, ez? Eta hori ez da egia. Eta zer irratikateak, Àngels Barcelok, adibidez, astelen goizean, esan zuen, nola da, o astearte goizean barkatu, esan zuen, ezker abertzaleak azkenean gaitzetsi egin zuela, kondenatu egin zuela ETA. Edo el diario.esek esaten du etarekin apurtu egin duela eta ernegatu egiten duela. Esan nahi dut, eta Patxi Lópezek bota zuen astelenean bertan hamarkada ezker abertzaleari eskatu dioguna azkenean egin du. Gertatu dena da, aste arte, aste azken eta ostegunean, bai Zer, bai El País, bai Alderdi Sozialista, pixka bat, ez dut esaten atzera bota dienik, baina gutxienez, agian kontuatu dira, hasierako euforia hori, ez zela oso benetazkoa. Nik uste dut, oso begibistan, oso agerian geratu da, Patxi Lópezek hasieran bota zuena, eta gero alderdi sozialistak, bai Madrilen gobernuak, eta baita Idoia Mendiak, baita ere bere prentsa horren bitartez bota zuena, ez zira gauza bera. Ez beraz, horregaitik nioen nik lehen askotan horrelako gauzak eta gertatzen direnean, daukagu horrelak sekulako prisa, sekulako ondorioak ateratzeko, eta horrelako impulso batzuk, emozio batzuk gidatuta mugitzen gara, eta nik uste dut askotan ikusi behar dela pixka suflea jetxitakoan benetan. Hor badago beste puntu bat, eta niri asko interesatzen zaidan, eta da, EAJaren mundutik egin den valorazio eskuzabalak izan da, epela, kritikoa izan ez denean. Eta horrek badu bere interesa, berez, biztan denez, arestian aipatzen genituen, egiturazko aldaketa etor liteezkeen, Nafarroan etorri dena, eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere urrutiago dakusat, baina hor badago horrelako sakoneko mugimenduak, baina dago beste zerbait askoz gertuago dagoena, eta da berehala jasoko duela espetxeen eskuduntza Eusko Jaurlaritzak, eta ikusi beharko da non paratzen duen langa, ezta? Garra nahi baita, ordutik aurrera, da bere eskuduntza izanen dela, Eusko Jaurlaritzarena, erabakitzea, gradu aldaketei dagokienez, baimenei dagokienez, irteerei dagokienez, gizarteratzeari dagokionez, non dagoen muga, zer eskatzen den, zer ez den eskatzen, eta entzundakoak entzunda, ez zait oso argi geratzen, eta ikusi beharko dugu, baina irudipena daukat, biktimen alorrean nola, presoen alorrean ala, aurrera pausoak eman behar ditugula lurralde, herrialde honetan, bizikidetza normalizatuago baterantz. Gai pisutsuenak, horiek izango direlako, zalantza barik, eta oraindik konpondu barik tauzen kontuei dagokienez, memoria inklusiboa izango duen etorkizuna aldarrikatu du, lehendakariak, ustez, memoria inklusiboa oso ondo dau. Ni errelatoak, memoriak eta guztiak aipatzen direnean, ez da, nik azkenean pentsatzen dut oso polita dela gauza horietaz hitz egitea, baina eruditzen zait askotan, azkenean bakoitza bere memoria daukala, bere errelatu egingo duela eta hori ekidizina dela, ez? Eta egia da, bagian gauza batzuk amankomunean adostea zoragarri ongo litzatekela eta ondo dagoela eta segolako helburua dela,
baina ez dakit, ez hain iruditzen zaizaia, nik, adibidez, nik nire buruarekin pentsatzen duana, nik askotan ez daukat iritzi berdina igande baten edo hurrengoan, esan nahi dut, aldakorra gara, eta nik askotan pertzepzioak ere bai, nola nahi dugu... Neure buruarekin desados egoten naiz maiz. Bai, bueno, baina nik askotan pentsatzen dugu gauza bat, eta hurrengoan esaten du, ez nago ados pentsatzen noenarekin. Baina... Nago ados zurekin. Ez, baina gauza bat, ez? Eta hor adibide badago, hain zuzen ere etaren kontu honetan. Badirudi, prozesuetako, beste gauza da hemen bake prozesu egon den edo ez, baina, bueno, prozesuetako urrezko lege badela, ez dagoela irabazlerik eta ez dagoela galtzailerik, ez? Hori dela. Baina, hemen gero bakoitzak bere irakurketak egiten dituenean, bere garaipenak aldarrikatzen ditu. Esan nahi dut, hemen ez dago ez garailerik eta ez galtzailerik. Nola ez dagoen? Zuek, batzuk, besteek, denek euren garaipenak aldarrikatzen dituzte. Ezker Abertzalearen, etaren munduan egin den barne irakurketa da, garaipen baten irakurketa. Alderdi sozialistak, berriz ere, Patxi López, Zapatero eta Lanaren, bakoitzak bere garaipenak aldarrikatzen ditu. Beraz, errelatoak, bale, oso ondo, memoria inklusiboa lehendakariaren hitzak eta bar, baina ez dakit, nik uste dut hori utopia dela, ez? Hamarkada bat, jada, etarik. Ez dago, eta egoera aldatu da, eta ia alturan gauden, Juan Cruz, aurre egiteko. Ia onartzen dugun? Bai, ni, hemen ari ginen irakurketa kritiko bat egiten, eta hori dagokigu ez da, baina, nik nabarmenduko nuke, 10 urte pasa direla, eta jada ez dela elkitarik izaten, jada jendea ez dijoala bizkartzainarekin, jada astero ez dituztela gazteak atxilotzen eta torturatzen, presoen kupurua ikaragarri jetxi dela, sakabanak eta amaitze bidean dagoela, esan dut, irabazleak eta galtzaileak modu askotan ikusten alditu, baina esanen nuke 10 urte hauetan, Euskal gizartea irabazle atera dela, honekin guziarekin gauza asko geratzen dira egiteko, baina Euskal gizarteak egin du aurrera eta hauetik ditugu gauza asko, batzutan antzi egiten baitzeko. Juan Cruz, lakasta, eskerrik asko, Iñaki Galdos, nahiz aurkeztu negu zao? Ez, Bai. Juan Cruzen liburu bat argitatzen duenean, ni etorriko naiz gaur Eugenio gintorren izan. Bueno, gaur praktikak oso ondo, eta bizkidazo, eskerrik asko Iñaki animatziarren, eta, hasieratik amaiera arte gotiarren placer bata, zugaz egoti Iñaki beti. Eskerrik asko txeko guztiei, bihar gataz bueltan, txaldona pasa.